Bai, azkenean txikitan gurasok eta euskaldunatuko dut ezki, eta aitona monak bai, eta eskolan beti giro euskalduna izan dugu. Eta baina bai, kuadrillakin da lagunakin, euskeraz baten bat izatea, ezaunen bat o lagunen bat erderaz ditzeko, baina bai, normalen euskeraz ditzekean. Bai, mundu honetan ez dianak entzuten da erderaz, porque zuk esatena baserritarrak izatea gehienak, eta baserritarrak erderaz hitzak nahiko kaskarrak izatetxo askotan, da ez gehiena animok eta erakustaldiak eta laguntzaileak eta denak euskaldunak izatea. Hitzetxeko habilidadeak bitartean euskeraz behintzat, eta bai, geho zuk esatena, bazkaitan da garaipena eta geho porrotak eta geho ere bai, bazkaitan da dena euskeraz hitze du normalen, da bai, euskal giroan. Ba, du diga, azkenen nik uste euskara oso hizkuntza politia dela, eta jake dakigun eta ibiltzia errexea da oso, eta aprobetxatzen beharko nuke aukera. Azkenen beti izatea batzui di, igual euskaraz hain ondo ez dutelako egiten lotxa ematei edo ez di atrebitzen, baina pixkat atrebitzen beharko litzake. Dakin jende bintzat, ez dakin nahi zaila da, exigitzea, txikitan ez ikasi geho ikasten hastea oso zaila da, baina dakinak nahiz eta ostiko batzu sartu, guk erdera zeharki sartzen dugu ostiko, pixkat saiatu eta pixkana konfiantza hartzen jongo, ja bedeke.